Egunon kanbotik, atzo eta Geneban jakinara zuen desegin dela, eta gaur, kanbon, nazioarteko topaketak egiten ari dira bakea naintzinaratzeko. Nazioarteko eragileak etorri dira, Euskal Herrikoak ere bai, politikoak ez ezik e, gizarte eragileak ere bai. Esate baterako, Jonathan Powell, Jerry Adams, Berti Gaern, sartu dira, eta nazioarteko harremanetarako taldeko kideak ere bai, e, Brian Currin eta Kendall besteak beste. Euskal Herriko ordezkaritzan, e, Hortuzar, Otegi, Pili Zabala, Ordezkaritza zabala izan da, eta baita gizarte eragileetako eta sindikatuetako kideak ere. Orain barruan bilera bat egitera doaz, eta gero kanpoan adierazpen bat irakurriko dute. Martxelo, kanboko adierazpena ero deitu diotena irakurriko dute. Bai, ala aleiza, da, beti da joera e, lekutzeko adierazpenak, e, aietoko adierazpen izan zen, eta izango zen e, kanbokoa estormoneko akordioa da e, zanez, Irlandaren kasuan, eta kubako akordioak dira Kolombiako kasuan atzo zuk esan bezala ezatutakoen etaren erakia geneban horre jaso zuen Genebako bilkuran egon zirenen babesa, babes diplomatikazioan eta gainazkoen erridunan eta e, bakegintzan asko laun duten erakundeen babesa eta gaur jasoko du bigarren eta azken babesa ja buka atzo bukatutzat eman zen eta gaur bukatutzat emango da babes hau ez? E, Topaketa e, hau da haietaren bigarren botea. Aurreko botea izan zen haieten 2000 amaikan urrian, eta hau izango da e, bigorren botea. Uste egun garrantzitsua bat dela, ikusi beste egiztago zenbat, zenbat komunikabide dauden, esan diate egun dapiko komunikabide, irurun baino gehiago kazeatari, esan nahi duzu zer garrantzitsua kartatzen ari dela hemen, eta ala da, kartatzen ari da, bukatzen ari da duela urte asko, duela zortzi urte, eta kasitako gogo eta protesu bat, 2000 marreko txaldean eragizuen etak batzarren ondoren eragizuen eta borrok armatua bukatzea, 2000 an jakin arrezi zuen aieteko adierazpenaren ondoren, eta gero 2000 an mazazpian ez armagabetzea, eta orain dator erabateko desegitea. Egun garrantzitsu bada jende askok eskatutu delako eta eskatu delako etari bukatu barzula, bai ezkarra bartzaletik anpo eta ezkarra, ezkarra barruan ere lan handia inda eta bukatu zezan eta saiatu da beti, eta ezkarra baltzale ere bai, eta naziorteko eragileke saiatu dira bukaera ordenatu bat egiten, bukaera doztu bat egiten, ez izko izan da, eta bin bila eta mairuko ba, eta kartu zuen erakia alde bakarretik e, abiatzea. Prozeso asko luzatu da, ez delako izan antolatua, prozesok antolatua du daukate gutegi bat, daukate tasazio bat, daukate erabaki batzuk, kontori batzuk, kompromiso batzuk, hoiek idatzi taude eta bete behar dira hemen ez hori gertatu, berez orduan prozesa sortu zegoa, eta kontutan hartu behar barruko prozesa guzti hori, e, mila launek parte hartu duten prozeso hori, oso prozeso mantsoa izan behar duela derri gorrez, erakunte klandestino batekin ari, lag, ari, garelako, hau egizien dute kursalen egin, dute kursaleko batzarrein, eta arduan, duan, derri gorrez iba dute klandestinitatean, luzatzen dira, baina erakia etorri da, erakia oso aldekoa da, eta barruan oso bukatzaren aldeko izan da, eta Euskal Herrian uste jende asko poztu dela. Jende asko poztu zen 2008an, 2008akoa izan zen jende asko rentzako, e, erabaki garrantzetsua, besteak gehiago da formazko erabaki batez, arrei bukara bat ematea. Baina, bueno, gaur argitaratu du Rosaliukekin elkarzeta, eta beak izaten du neretzat, neretzat, neretzat benetako eguna 2008akoa. Izan zen, datzo bidalitzen bezu bat esan ez oso pozinao, oso pozina ho, eta ez dakit nola doan, egon liteken jendea pozten ez dena, eta hori da, eta harin piti ma, ez da. Izate zaieteko ekitaldiaren oso antzekoa egiten ari dira gaur. Logotipoa bera ere berdina da eta bueno, hemen egongo gara goiz guztian zehar ekitaldia amaitu arte eta jarraituko dugu berri ematen.